Deustuko Unibertsitatean ikerketa taldeen buru diren emakumeen kopurua handia da, eta Eusko Jaurlaritzak bikaintasun talde gisa aitortu ditu talde horiek. Zehazki 11 emakume daude A taldeetako buru, eta 4 emakume B taldeetako buru. Horrek esan nahi du ikerketan milaka euro kudeatu behar direla. Hala ere, lehiaketa deialdietan gizonezkoek zuzendutako proiektuak arrakasta handiagoa izaten dute funtsak biltzeko orduan. Hori bi arrazoiengatik azaltzen da. Lehenengoa, ingeniaritza proiektuek funtsak erakartzeko arrakasta handiagoa dutelako, eta emakumeen presentzia mugatuagoa da STEM arlotan. Bigarrenik, arlo profesionalean eta ikerketari dagokionez, sareak eraiki eta harremanak lortzea gako garrantzitsua da lehia deialdietan arrakasta proiektuak sustatzeko. Gure unibertsitateko emakumeen eta gizonen egoerari buruzko diagnostiko instituzionalari eta berdintasun plan berriak jasotzen dituen neurriei eta ekintzei buruzko xehetasun gehiago jakin nahi baduzu, begiratu gure webgunea rsu.deusto.es.